Ze uste zenuten pentsioak edota erretreta zerutik zetozela? But it was the advice of the linesman Eddie Walsh which helped him. Oh, what's going on here? Cantona's getting involved with some supporters. Erik Cantona jaungoiko izango da bat baina gehiagorentzako, baina ez, hau ere ez da izango bidea, baina martxa hartzekotan, aizue, ederra litzateke 60 urterekin erretreta jubilazio hartu eta soldatu adun batekin, Ze 1080 hegoaldean oso gauza eskasa da, Ipar Euskal Herrian zertxo bat gehiago bai, baina aizue, biziaren azken garai hori duintasunez, ikasteko, bidaiatzeko, zuhurpuntan jartzen zaiguna egiteko. La retraite à 60 ans, on s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite à 60 ans, on s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite, la retraite, la retraite. Bloqué à droite, on bloque à gauche. Elisabeth, cette journée. Dans leur place, quand même. Belle journée. Bloqué à droite, on bloque à gauche. Frantsesa ikasteko aukera paregabea duzue, Twitterrak frantsesez ere funtzionatzen duelako, Urkulluk ez daki, aurre hartu diezaio kezue gainera horretan. Istiloak izan dira, han eta hemen, eta traola ezberdinak ere bai, eta manifestazio ezlegezko edota momentuan antolatutakoak ugari dira, traola propioak ere badituzte. Beste gau bat sirena hotsak nagusi direla Frantziako Errepublikako hiriburu nagusi edota eskualde buru guztietan.
jardinage et du bricolage, les mots croisés, et puis du sport et aussi du souci en colère. Qu'ils prennent l'apéro entre amis, qu'ils en dégueulent à la minuit. La retraite à 60 ans, on s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite à 60 ans, on s'est battu pour la gagner, on se battra pour la garder. La retraite, la retraite, la retraite. Izan ere, Macron presidenteak bi zentsura mozio garaitu ditu, baina azken hamarkadako oldarraldi handiena eragin du erretreta adina atzeratzen besteak beste. Si elles ont un peu la Antzematen da, bai, mozal legerik ez dutela Frantziako Errepublikan, esate baterako hementxe duzue irudia. Bozketa esanguratsua izan da, eta aldeko botoa nork eman duen zerrenda batean ere bildu dute, eta sare sozialetan bolo-bolo dabil. Ez da txantxetakoa ez, Frantziako Errepublikako Parlamentuan gertatzen ari dena, baita kalean ere. Sare sozialetan zerrenda hau aurkitu dugu, baina bestelakorik ere bai, egunotan hainbat dira sare sozialetan aurkitu ditugun edabideak esate baterako. On nous écoute pas, on nous méprise, donc ça se paiera quoi. C'est pas avec le vote à l'Assemblée ou le 49.3 que la jeunesse elle va s'arrêter. Si c'est un 49.3, moi je pense que ça remobilise tout. Le gouvernement a promis de ne pas passer par là. Oui, bah on va attendre demain. Je suis convaincu qu'il ne va pas ni nous écouter, ni nous entendre. Waouh! Nous, ce qu'on fait, c'est qu'on casse pas juste pour le plaisir, on casse juste pour se faire entendre. Mais enfin, apparemment, ils en ont rien à branler. Hein. Stop, stop, stop! Salut, c'est Jemil et nous nous retrouvons une nouvelle fois hors des studios du Média pour aller prendre l'air. Ugari dira freelanceak edota Lemedia telebizio bezalako edabideak sartu eta harakatu. Gure gomendioa Twitter bezalako sare sozial honetan edota Mastodonen aurkituko dituzuelako bertako azken berriak orduz ordu ugari baitira bertan sartzen diren azken ordukoak. Edo nola ere, aizue, ze kristo gertatu da Frantziako parlamentu honetan? Zentsura mozioak gainditu ditu Parisko gobernuak 9 boto eskazengatik Asamblea Nazionalak atzera bota du erreforma oztopatzeko Elisabeth Borneren gobernuaren aurka jarritako 2 zentsura moziotako bat. Liot taldeak, hau da askatasunak, independenteak, itsasoz araindikoak eta lurraldeak bultzatutako mozioarekin ere ez da posiblea izan Borneren gobernua kanporatzea. Alderdi arteko testuak 218 boto jaso zituen, baina beharrezkoak ziren 287. Bigarren mozio zentsura bat ere aurkeztu zuen eskuin muturrak, babes gutxiago jaso zuen ala ere, aldeko 94 boto legia. Edonola ere, inoiz baino gehiago, presidentearen alderdiak bere ahultasuna erakutsi zuen asamblean. Frantziako gobernuak zentsura mozioak gainditzeak adierazten nahi du onartu dela erretiro hartzeko adina 72 urtetik 74 handitzen duen erreforma Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Hori bai, proiektua ez da indarrean jarriko automatikoki, Emmanuel Macronen presidentearen sinadura ezinbesteko baita, eta hori ez sinatzeko eskatu du oposizioak gizartea kontra dagoelako. Boto eskazengatik, baina Macronek bere gobernuaren jarraipena eta pentsio reforma salbatu zituen, eta horrek kaleko protestak areagotzea ekarri du. Liot alderritik beste aukera batzuk geratzen direla adierazi dute, hala nola, auzitegi konstituzionalera jotzea edo erreferendumaren ekimena abiraztea.
Eta tentzioa tinkotzen doan bitartean, asteartearekin Macronek bilerak izan ditu. Goizeko lehen orduan bildu da Elisabeth Borne lehen ministroekin eta haren gobernua babesten duten hiru alderritako buruzagiekin. Ondoren, bi ganbera legegiletako presidentekin bazkaltzeko lotu da. Beraz, errepublika bat direnez, Macronek indarrez konstituzioko artikulu bat baliatuta ezarretako erreforma hau, Euskal Herren oraindik ere atzerago goazela gora ekarriko dugu parentesi batean, baina tira, indarrez ezarretako artikulu honen bidetik, ezarretako erreforma honek, atzera egiteko baditu bi bide. Bata, konstituzionala bera, eta beste berriz, erreferendum bat. Erreferendum bat egiteko ordea, ia 5 milioi sinadura bildu beharko dituzte, ez da hori beralakoan gertatuko baldin bada, baina hori da, aurrera begira, kaleko protestekin batera, erreformaren aurkari diren, biztanle guztiek izango duten aukera. Bai, demokrazia itxura du honek, ez beste toki batzuetan bezala. Erosketa ahalmena, etxe bizitza duin bat izatea, paperak izatea, aizue, paperik ez izatea bizitzeko gauza zaila litzateke, ez daukago zalantzarik. Akaso, larru horretan gehiagotan jarri beharko genuke? Martxa egin dute beraz, paperik gabekoen egoerari buruzko ohartarazpena egiteko bakarrik ez duintasunez bizitzeko eskubidea denok dugula beste behin ere mahai gainean jartzeko, eta duintasunez bizitzeko akaso euskeraz bizitzeko bermeak ere aintzat hartu beharko lirateke? Pentsa, zer lortu duen Frantziako Errepublikak Ipar Euskal Herriko ikasleak azterketak egiteko desiatzen egotea lortu dutelako, hori bai. Euskaraz. Edo aurrak euskaraz bizi daitezen dugun aisialdi euskaldun bakarra, udaleku, gisa horretan prekarizatuak izatea. Bai, guk berria jakin dugu, beste guziak bezala, sare sozialak begiratuz. Sare sozialetan deskobritu dugu ministroak erabaki bat hartu zuela brebetari buruz eta gure aldekoa zela. Beraz, bai, salatu behar dugu egiteko manera. Ez dira gurekin bildu, ez getuzte deitu, ez digute guri bidali gutuna, bidali dute gutun bat EEP-ri, ez guri, jakinez gure ikasleak dira lehenik konkituak. Beraz, metodoa salatzekoa da, baina erabakia la ere biziki pozgarri. Azterketak! Euskaraz! Azterketak! Euskaraz! Azterketak! Euskaraz! Horrez gain, gutunan ohartu gira ere basoa hitza ez dela ipatua. Eta hori biziki penagarri da, gu ez gira hor bakrik brebetarentzat, gira ere basoan azterketak, eta basoan orai arte euskaraz egiten zen parte bat, eta gaur egun berean, pasako dituzen azterketak osoki frantsez izan dira. Hori guretako nartezina da, eta borrokak segitzen du, eta borrokan segituko dugu lortu arte basoa euskaraz izan zen. Eta lortu arte ez dugu atsedenik hartuko. Apilaren 22an denak Baiona da.
dakizuen bezala, benetan zientzia frogak euskaraz pasatzeko baimenik ez dugu eta iraganden urtean ez denazten duan urtean. Hori ez da horatzena. Zer nahi dugu? Zer nahi dugu? Inkestak erakusten du Euskaldunik gehien 16-24 urte bitartean dagoela. Beraz, behin baino gehiagotan erabili dugun adierazpen bat edo espresio bat erabiliko dut. Euskara hizkuntza gaztea da, gero eta gazteagoa. Gazteenen artean oso zabalduta dagoelako euskararen ezagutza. Eta ezagutza bezala erabilera ere igo eginda 3 lurraldeetan eta 3 hiriburuetan. Gaur, biztanleen 21,9% hitz egiten du euskaraz, erderaz beste edo gehiago. 30 urtetan 6,4 puntuko igoera izan du kopuru horrek. Azterketa hauek zer nolako aukera ematen duten irakurketa zenbaitzu egiteko ez da. Euskal hiztunon erdia, erdalgunean bizitzeak ere, badu bere esanaia, akaso diru publikoaren banaketa nondik nora dijoan eta euskaraz bizitzeko berradinako baliabide baote dugun. Izan ere, halako ikerketetan beti dago txanponaren bealdea eta hain gogoko dugun ekonomiari erreparatuta baliabideen banaketa ea orekatua den eta ea euskararen bizirapenaren edo euskal komunitate horren garapenaren bidean berradinako txertoa jartzen duen. Ai, errelatua. Han eta hemen eta toki guztietan zer lerro bilakatu dena. Zerbaiten erakusle izango da hori zalantzari gabe eta bide horretan oraindik ere argitzeke dauden hainbat auzi. Esate baterako, Pasaiako badian duela 10 hamarkada batzuk gertatutako enboskada, gerra zikinaren kapitulo iluna. Ikerketa hasieratik zulatua egon dela eta beharko dugula beste gizartearen, jendearen, herriaren inplikazio bat. Pasaiako sarraski honetan komando antikapitalistetako 4 kide erail zituzten eta beste hainbat torturatu. Gertakari haiek gainera nolabaiteko eiza baten irudia izan zutela ikusi ahal izan dugu hainbat dokumentaletan. Beraz, gertatutakoa segidan, hemen duzue minutu batean. Politikariak eta giza eskubideen alde egin eta hau dena ez badute aitortzen, ez badiote erreparazioen ditu ematen, oraindik da sufrimiento handio da, ez? Gure zaudietan gatza botatzen nahi dira, Beti gogatuko naizena eta ez dutena superatuko. Zate zuen ezin alda ezarrein. Zintzun sinestu behar, gauzak hain garbion da. Gauzak hain garbion da. Hainbeste tiro egin denak.
egia jakitea sekulako handia izango litzakela. Pozik handien hori izango litzakela. Da horren alde jarraituko du bat, dute iruztak ez. Egon dakizu izango litzaken, horren bestutez, bueltan. Mila 1984ko gertaerak dira horiek, eta inork gutxik pentsatuko zuken identifikazio saiorik egingo ote zen inoiz bertan Donostiako auzitegietan esate baterako. Ikusteke beraz zer ekar dezaken Pasaiako Badiako sarraskiaren auzi honetan argilunik izango ote den aurrerantzean. Eta bestelakoan argilunak ez dakigu, baina zuloak galantak abiadura handiko trenari dagozkionak egunotan bolo-bolo. Eta Macron presidenteak nahiko arazo ez, eta Urkulluk ere haserre bizian exigentziak mahai gainean jarri dizkio. Kezka da nagusi abiadura handiko trena bezalako milioidun proiektu batek ez ote duen izango mugarik, benetako mugarik berriz ere bidasoan. Frantziako Macronen gobernuak iraganian adierazi zuen abiadura handiko trenaren Bordele eta Akizarteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Horrek Euskal Y-rekoarekin egingo duten lotura ere zeharo atzeratzen du. Izan ere hasiera batean, Ipar Euskal Herriaren eta hegoalden loturak 2030erako egon behar zuen amaituta. Frantziak atzerapen horiek administrazio arloan izandako arazoekin eta krisiak aurrekontuetan izandako ondorioekin argudiatu zituen. Bada Euskal Y-rekoarekiko lotura 2052 arte atzeratzeko Frantziako gobernuak adierazitako asmoen ostean, ardatz atlantikoak presio egina izan dio Macronen gobernuari lotura hori azkar dezan. Ildo horretan Jaurlaritzak mezu bana idatzi zien Espainiako eta Frantziako presidenteei. Idatzian lehendakariak eskatu azien Euskal Y-rekoaren lotura arintzeko. Sánchez presidenteak bere konpromisoa agertu du gutun horretan Urkullu lehendakariarekin. Macronek ordea ez du horren gaineko konpromiso zehatzik hartu nahi izan. Bueno, konpromiso zehatzik ez du hartzen, erantzun dio esanaz, mahai gainean dagoen kontu bat dela eta baztertu beharko dela. Testuinguru horretan Maria Txibite Nafarroako gobernuburuarekin eta Alain Rousset Akitania Berriko presidentearekin biltzeko da Urkullu. Eta horrere atxetea zarituko dira. Jaurlaritzako lehendakariak azpimarratu du Rousset guztiz konprometituta dagoela loturarekin. Badakizuen zer behar du Euskadik? No, que sí, y además tú eras el anfitrión, a mí me interesa tu opinión. ¡Eta Quillo! ¡Quillo! Paradisu zineman ikusiko gara. Izen hori daraman beka da, Elkar Euskal Herria zuzenan festivalak eta Antxeta Irratiak aurkeztu dutena. Eta zeinen omenez badakizu ez da, Inigo Muguruzagoan. Inigo Muguruza musikaria gogoan, Antxeta Irratiak, EHZ festivalak eta Elkar argitaletxeak. Paradisu zinema, lehenengo musika bekarako deialdia egin dugu. Gainera bekak izenburua ezin hobea duela, Paradisu zinema, Antxeta Irratiren hastapenetan, ja 20 urte atzera eginda, beti egonda familia ez, Muguruza familia aski gertu. Zergaitik, sinpleki festivalarekin dugun helburuetariko bat baita euskal kultura sustatzea, euskal artistak entzinera emaitea eszenatoki bat eskainiz. Beka deialdia disko bat grabatzeko da, argitaratzeko eta sustatzeko. Baldintza bakarra, jatorrizko kantuak izan behar direla, originalak eta euskeraz. Ez dago beste mugari. Eskerrik asko!
Gauza konela, musikaren aritik tiraka esango dizugu gaur agur, baina bakizu hemen egunero izango dituzuela, iluntze parte honetan, kolpez kolpe antenatikat albistegi zerbitzu bezoiko, baina fidagarri eta jator honetan, gaur bizik musika saioko atal batekin esango dizugu agur. Amak taldeak Gu izeneko abestia estreinatu zuen, duela tarte bat, baina oraingoan geurekin izan ditugu, eta azalpena ere badu, urte askotan, infernuko auspoa dota panderoari heldu ahal izateko emakumeek izkutuan aritu behar izaten zutelako, eta izue, horien oroimenez eta garai batean egon ziren, baina ezagutu ez ditugun emakume guztien horien omenez, gaur adio Amak Gu abestia. Aio gabon pasa. Amonen ametsak antzutu zein mututu, amak zokoratu, ilunpera makurtu.